Lehenbizi, gorputzaren beheko aldearekin irtena izan zuen ohetik, baina beheko alde hura ikusi gabe zeukan. Ez zuen irudikatu, eta mugitzeko zailegia zen. Oso astiro joaten zen, eta azkenean, amorruz indarrak bilduta, itzu-itzuan bere burua aurrera bultzatzean, norabidea gaizki aukeratu, ohearen beheko hanka gogor jo, eta nabaritu zuen, min garratzak erakutsi zionez, gorputzaren beheko aldeura ese zuela une hartan sentikorrena agian. Horregaitik, lehenbizi gorputzaren goiko aldea ateratzen saiatu zen, burua ohearen ertzera kontuz biratuta. Haize lortu zuen, eta zabalera eta pisua gora behera, azkenean gorputzak astiro jarraitu zion buruaren bideari. Baina azkenean, buruari ohetik kanpora airean eutzu zionean, beldurra eman zion ala narrazean jarraitzeak. Gorputzari erortzen usten bazion, miraria izango baitzen burua ez zauritzea. Eta orain ezin zuen konortea galdu. Ohean jarraitzea hobe. Baina beste hainbeste alegindu ondoren, lehen bezala zenean, azperenka, eta bere zangoak lehen baino arezutzuago ikusu zituenean, elkarren kontra borrokan, anabaza hartan bakea eta ordena jartzeko modurik gabe, berriro pentsatu zuen ezin zuela ohean jarraitu, eta dena sakrifikatzea zela zentzunezkoa. Itxaropen xume bat baino gonezarren eta ohetik libratzea. Aldi berean, baina, gogorakarri zuen erabaki etziak baino asko hobea zela gogo eta lasaia. Halakoetan, ahalik eta zorrotzen zuzentzen zituen begiak leihora, baina zoritxarrez, konfiantza eta adore gutxi ematen zuen goiz lainoak, kale meharraren beste aldea ere estaltzen baitzuen.